Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo lagunak, agian zuetako baten batek irakurri izango du, oin dela pare bat hamarkada esango nukenik argitaratutako liburu mardul bat, fuerte pentsalari batzuek idatzitakoa osnarketa sakoneta baten ostean. Liburuaren izenburua zen Inteligentzia Militarra, Inteligentzia H-ez idatzitakoa, eta barruan zituen horri guztiak txuriz zeuden letra bakar bat bera ere eduki gabe. Izan ere, inteligentzia eta militarra, batzutan edo gehiegitan edo oso maiz, oximoron samarra baitira. Eta gaur hortaz pizkat arituko garela uste dut. Bai, eta beste hitz bikoitz bat ez da aurrekontu militarra. Oso modan dauna. Bai, ez da proportzionala inteligentziarekin. Ez. Eta gainera oso modan dago, eta asko igotzen ari direlako. Bai. Eta orduan gaur itzingo dugu iraganeko proiektu batzutaz, eta hori, aurrekontu militar horiek, eta inteligentzia militar hori zertan erabili izan den. Eta hasteko, Sobietar Batasunera joango gera, edo beto esan da, urte batzuren nago, joango gera Austriara, Grazirira, zen 1910 bertan munduko zoologia kongresua egin zen, eta zientzialari errusiar batek, Ilya Ivanov izeneko zientzialariak, esan zuen lehenengo aldiz, gizakien eta tximinoen arteko hibridoak posible zirela. Hau da, ugalketa posible zela tximinoen eta gizakien artean. Egia da, 14 urte zain egon behar izan zuela, ordura arte ez zion jendeak inorke erantzun, eta urte hartan... Ez jendeak ez tximinoak ere. Ez zare, ez. Yeah. Eta urte hartan, 1924an, beraz, Parisko Pasteur Institutuak eman zion aukera esandako hori frogatzeko. Egia da gai hortan egungo manipulazio genetikorako teknikak zirela ezagunak, eta handikan bi urtera, 1926an, Gineara joan zen, Ivanov, eta han 3 txinpantze giza espermaz intseminatu zituen. Imaginatu dezakezuen bezala, ez zuen emaitza positiborik lortu. Ez. Eta Frantziako gobernuak ez zion baimenik eman, beste esperimentu bat egiteko, hau da, alderantzizkoa egiteko. Yeah. Emakumezkoak tximino espermaz inseminatzeko. Eta horrarte heldu zen. Ez, 1927an, Errusiara ez, orduan ja Sobietar Batasuna zen, eta Sobietar Batasunera itzuli zen, zientzialaria, eta bertan Stalinek etzion oztopori jarri, oztopo moralik jarri. Stalinek gustatu zitzaion. Bai. Bai. Esantzun, berak personalki hitz egin zuen Ivanovekin, eta eskaera bitxia egin zion, gizaki mota berri bat nahi zuen, garaiezina, minik sendituko ez zuena, eta edozein elikadura mota moldatuko zena.
Beraz, Stalinek eskatu zion Superman eta Superwoman, eta berari burutu zitzaion, tximino bat eta gizakiat uztartuta, badator. Bai, hori lortuko zen, horrela, hori egia da aurretik Ivanov saiatu zela txinpantzeekin, eta ikusiko dugu bezala hemen orangutanak aukeratu zituzten. Bai, niri bapatean bururatze zait, agian gorilak, ez dira egokiagoak? Gorilak? Bai. Hori saldabe, diskoteken sarretan. Bai, horregatik eta funtzionatzen dute. Esan nahi dut, orangutan bat, soldadu, garaitezin bezala imaginatzen duzu? Hollywoodekin gozun filman bat horrekin. Ez dakit, bai. Seguro. Oso komikizko, ez dakit, historia da, ez? Bai, humorezkotik ere badu. Bai. Bueno, pues esan bezala, tximinoak eta gizakiak bat eginda lortuko omen zuen hori, eta gainera, Sobietar Batasunaren egoera ekonomikoa etzen oso paroa gara hortan, eta Stalin garbi zuen Sobietarrek armada indartsua behar zutela. Bazekin, ez zeukatela Alemaniarrek erakutsi zuten ez prestakuntza militarrek, jakina lehen mundu gerran, momentu hortan ez, handikan gerra bukatu eta urte batzutara oraindik Alemaniako ejertzitoa ez zegoen, ez berriro antolatua. Eta gainera, ikusi zuen ere lehenengo mundu gerran, Estatu Batuako ejertzitoak soldadu asko zituela. Da. Eta soldadu kopurua ere, berdintzea kostatuko zitzaiola. Gero ikusi zen ez, gero soldadu kopurua bigarren mundu gerran, bai. Ez zituen tximinoekin astu, baina... Kopuru handitu eta asko hilere bai. Bai. Eta Stalinek buruan zeukan hibrido hori, bere ustez, gizakien gainetik egongo zen ahalmen fisikoi dagokienez, baina mentalki armak erabili eta borrokatzeko ahalmena izatea nahikoa zen. Besterik ez. Eta gainera hola bide batez, ez zuten agindurik zelantzan jarriko, eta gobernuaren esanak eztabaidatzeko gai ere ez ziren izango. Crossfiteroak, gorputzez, eta buruz... Crossfiteroa. Barkatu. Ez, nahi ikusten da ere, militar buruek ere, militarrez, soldadu ez, ze kontzeptu zeukaten, Bueno, militarrena. Daukaten, hori da. Bai. Eta orduan, Georgiako Sukumi hirian ikerketa zentroa jarri zuten abian, eta, hori ez, azkenean, zientzia fikziozko ideia horiek benetan, ez, gauzatzeko, eta egi bihurtzeko. Emakumezko voluntarioak, voluntarioak komatxo artean topatzeko arazorik ez zuten izan, nor daki zergatik. Home, tortzen bazizu Stalin. Bai, hile horrekin hain guapoa izan da. Ikusi dituzu Stalinen gaztetako argazkiak? Ez du, bai. Pelazoa, ez? Eta, bai. Gero, bere gauzatxoaz eskan. Hori da. Gizon asko bezala. Iarra perfektua. Bai. Eta, baina hori, voluntarioak, 5 emakume voluntario lortu zituzten, baina 5 emakume horiek orangutan espermaz inseminatzeko erabakiaia hartuta zeukatenean, 1929an, Sukumin bizirik geratzen zen azken orangutana hil egin zen. Hau da, beren, ez, jatorrezko leguetatik, bertara eraman zituzten, esperimentuetan, baino, esperimentuekin jarraitu baino lehen, hori, hilintzerien denak. Orduan? Eta orduan, bertan bera geratu zen proiektua, eta gainera urtebete geroago, Ivanov bera atxilotu zuten, Stalinen erregimena kritikatzeagatik. Geratu zen, orangutanik gabe eta... Bai. Eta ja, leninismoa joan zitzaion, ez? Edo, bueno, leninismoa. Stalinismoa. Bai. Eta 2 urte geroago hiltzen, gainera, erbestean. Baina, Ivanoven eriotza oharra beste izen, batez ere abizen ezagun batek idatzi zuen, Ivan Pavlovek. Izen ere, bai. Dena dia, Ivan. Ivan, bai, baina Pavlov. Bai. Eta orduan, azkenean ikusi dugunez, Stalinek ez zuen tximinoen ejertzitoaren ametsa gauzatu izan, baina, behintzat, Pavloven txakurrak gerran erabiltzeko aukera izan zuen urte batzu geroago. Bai. Bai. Tankeen eta txakurren beraien kalterako. Ja. En fin, militarrak eta animaliak.
Eta, esan bezala, Paulo Bentsakurrak erabiliko zituen, ez, Bigarren Mundu Gerran, eta Bigarren Mundu Gerran, 1942an, zehazki, Alemaniarren nagusitasuna, batez ere itsasoan, eta gainera Japoniarren, laguntzarekin, gero eta nabarmenagoa zen, esan bezala batez ere itsasoan, Ozeano Atlantikoan, eta nazien teknologia aurreratuaren aurka, aliatuak ere, zoze egin behar Eta gure pertsonaje kutxunetako batek, Winston Churchillek, erabaki zuen edozein proposamen entzuteko prest zegoela eta aurrera eramateko prest zegoela. Beltzak hartu eta ontzien kontra botatzea beria horrela urpeatzen zituzten, ez? Adibidez. Behintzat, ikusiko dugun proiektu honek pertsonak eta animaliak, eta beste animalia batzuk gehiago errespetatzen zituen. Jeffrey Pike izeneko asmatzailearen proiektua iritsi zen, Churchillen belarrietara, eta erabaki zuen proiektua erabat laguntzea. Jeffrey Pikeen proiektuak zioen inoizko itsasontzirik handiena eragiko zutela, baina izotzez. Bai. Makina berriak erekitzeko altzairurik ilatzen geratzen Europa osoan, gerraren eraginez, eta baina izotza, non nahi topa jateke, gero eta gutxiago, baina gainera flotatu egiten du. Yo, VIP, let's kick it. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. All right, stop, collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, crush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody. Anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bullseye, the kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook. Proiektuari zioten izen hori jarri, Habakuk izena jarri zioten, eta berez da Bibliako itunzarreko liburu baten izena da. Hitz egiten duena ustez pasarte batea, hori proiektu handiez, eta... Aiz, baby, hobe, esango zen. Asko zobea. Gerran hor... Bai, eta koreografiatxo batekin. Ingalaterran. Bai. Baina hortarako, ez Habakuk proiektua gauzatua izateko, izotzaren propietateak hobetu egin behar zituzten, gogorragoa eta konpontzen errazagoa izan behar zuen materialak, etxaien erasoi, ez, aurre egiteko. Ja, eta gian ez urtzen. Hortarako ere bai, baina... Dina, nik, ez dakit. Nire ingenieritza ikasketa luzeak eta gero. Bai, eta hori izan zen ikusiko dugunez, problema nagusitako bat. Pixat, propietate horieko betzeko, egin zuten azan, egur horrez, nahasi zuten, eta material berri hori, nahasketa horri, paikrit ditu zioten, paiken omenez, bai. Baina izotzak mugitzean, fluxu plastikoa deritzen fenomenoa eragiten du. Bai, pisua edo presioarekin deformatu daitekela edo, ez? Ez dakit, hau historiari buruzko podcast bada, bai, zientziari buruzkoak uste badaudela, oso interesgarriak, eta... Alako zerbait dela, uste. Bai. Eta fenomeno horrek ontzia ondoratuko zukeen, eta hori saiesteko materialak, egur horrez eta izotzez egindako horrek 0,azpitik 16 gradutan egon behar zuen. Eta horrek oste sistema komplexua eskatzen zuen, zuk esan duzuna. Ez da ez urtzea, ez 0 gradutik gola hasten da urtzen, maizik eta 0,azpitik 16 gradutara egon behar zuela. Etengabe. Bai. Baina oztopak oztopo, Kanadako Patrizia Lakuan, 9 metro luze eta, 18 metro luze eta 9 metro zabal zen prototipo bat ere zuten, izotzez. Horregatik egin zuten joan ziren Kanadara, izotza ez urtzeko. Eta emaitza positiboa izan zen, eta Kanadako gobernuak jakinarazi zion, Britainia gobernuari, izotzezko hegazkinontzia 1954an preste izango zela. Beira. Bai. Baina, klaro, benetako prototipoak funtzionatu zuen, baina benetako ontzia 610 metro izango zen luze. Dina.
Munduko handiena, behin hasita, ez? 610 metro dira. Asko. Gaur egun gehien erabiltzen den neurri sistemaren arabera, 6 futbol zelai. Bai, hango da. Ez que jendeak horrela urbiltzen du. Ja. Metrotan ja jendeak ez du ezakiz. Jendea nolako da jendea. Bai. Eta kroskoak 12 metroko lodiera izango zuen. 12 metro izotz. Bikain. Bai. 300.000 tona egur ore beharko ziren, 25.000 tona zuntzi solatzaile, 35.000 tona egur, eta 10.000 tona altzairu beharko ziren. Hau da, altzairurik ez zegoelako erabaki zuten izotzezkoa egitea, baino 10.000 tona... Ja, batzu badira. Jakina horrekin kostuak izugarri egin zuen gora, eta gainera, fluxu plastikoak eta beste arazo batzuek, ez zuten konponbiderik. Baina materiala funtzionatzen zuen, Bai. Baitu. Bai. 18 metroko horrek funtzionatu zuen. Txalupatxo bat. Bai. Hori baian bera juteko, zutabiok. Bai. Irudikatu duzu, ez da. Bai. Gero Paik bera, sortzailea proiektutik egotzi zuten, eta handi gutxira bere buruaz beste egin zuen. Gara. Bai. Eta 1943an proiektua garestia zelako eta bidera zina zelako, konponbiderik zutelako aurkitzen, Ingles armadako, Britainiar armadako arduradunek erabaki zuten proiektua bertan bera ustea. Eta bitxia da, Patricia Aintziran utzitako prototipo hark, zean utzi zuten, proiektua berak baino gehiago iran zuen, eta gerrak berak baino gehiago ere. 3 da behar izan zituzten, behar izan ziren guzti zurtzeko. Neko ondo, ez? Bai. Bere asmatzaileak ez zuen ikusi. Ez, bera lehenago urtu zen. Bai. Proiektuaren hauen alde edo esan behar da, gastu ekonomiko handirik ez zutela eragin. Lehengoak oso merkea izan zelako emakume voluntarioak eta orangutanak lortzea. Eta bigarrena, hain zuzen ere, kosto handia zeukalako, bertan bera utzi zutelako, ez? Eta Txortxiren alde esan beharra dago. Txortxiren alde, Bai, pixka bat otzikara sartu zain, esatean. Ia nora zoazen. Jabakuk proiektuak, ez? Itxasontzi baten proiektu neko eroa dirudien arren, urte batzulenago bera gaztea zenean, lehen mundu gerra garaian, ziurrenik Inglaterrako kostaldean eta portuetan, ikusi zuelako inoiz, itxas armadarekin lotura duen ideiarik edo proiekturik absurduenetakoa, itxuraz behintzat, gauzatzen, ikusi zuelako. To fly, play, and sports of skin dive, study oceanography. Sign up for the big band or sit in the grandstand when your team and others meet. In the Navy, yes, you can sail the 7 seas. In the Navy, yes, you can put your mind at ease. In the Navy. Hasi ikusi zon, zonak. Seguraski, esan beharra dago, testugunean jartzeko 1917ko negua oso gogorra izan zela, munduko leku askotan, baina erresuma batuan bereziki, lehen mundu gerra betean zeuden, eta aste gutxitan hornigairik eta janaririk gabe geratzeko arriskua zegoen. Merkantzia gehienak kolonia zaharretatik zetozten, eta gainera beti itxaso sartzen ziren, Britainiar uharteak direlako. Bai, ondakarreta. Bai, Alemaniar urpeko ontziek bazekiten hori, eta gupidari gabe erasotzen zituzten merkatalontziak, naiz militarrak, eta kalkulatzen da, negu horretan uhartetara zijoazten ontzien, 25% gora ondoratu zituztela urpeko ontziek torpedoen bidez. Ja, loti bat. Eta hori saiesteko, Britainiar gobernua hainbat neurri hartzen saiatu zen, eta deigarriena literalki, zelantzari gabe, Dazzle kamuflaje programa izan zen, Dazzle, D-A-Z-Z-L-E.
eta hartu zituzten merkatar eta bidaiari ontziak, eta oso modu berezia margotu zituzten, bestea beste gero hornigaiak eta soldaduak ere garraiatzeko. Eta esan beharra dago, ohiko kamuflajeak ez dura balio itxasuan. Berde ez da kaki kolore. Ez dakit, kondizioak, ez, eta berez ikusten dena etengabe aldatzen dira, ez, olatuen altuera, odeitza, zeruaren kolorea, eta orduan aukeratzen baldin baduzu kolore bat, handikan gutxira ez erdarako balioko. Eta absurdua diruden arrez, programa horren bidez, muturreko forma geometrikoez eta kolore biziz margotu zituzten itxasontziak. Kolore bizia, arrazakeriaren kontra, kolore guztiak, faxismoaren kontra, kolore bizia, xenofobiaren kontra, kolore guztiak, faltsukeriaren kontra. Hainbeste kolore ikusita gero, inork erantzuen kolore batua, despistatu batek ordua bereton, jertzei bat erosi zuen benetan, eta galdetzen badirazo, zein kolore nahiako dudan, badakizu nere erantzuna. Osea, hasiera batean neko astokeria ematen du, irudikatzen ari naiz, 200 kiloko norbait, bambu baten atzean izkutatzen saiatzea bezala. Bai. Baina... Egia da, ez daki, jartzen baldin baduzue dazel, ez? Esan dugu zela, DAZL eta kamuflaje hitzak bilatzaile batean, irudi bilatzaile batean, ikusiko dituzue, ze deigarriak ziren. Baina, garaiko koloretako argazirik ez dago, eta bideorik ere ez dago garai hortakoak, eta orduan kamuflaje horrek egiten zuen efektua ezin da ondo antzeman, baina bueno, garbi dago, ontziak horrela margotuta, zuk esan duzela, ez zere lortzen itxasontziak eskutatzea ez. Baina naturan zebrek egiten dutena lortu nahi zuten. Hau da, zebrak oso deigarriak dira. Baina marra txuri beltzoiek efektu optiko bereziak eragiten dituzte, eta horrekin lortzen dena da, harraparia, ez? Eta kasu honetan itxasontziekin. Mariatzea. Nastea, hori da, bai. Eta itxasontzien bidez ederki lortu zuten. Hau da, ari gara proiektu itxuraz absurdo batei buruz, baina arrakasta izan zuen. Bala. Kontua da, Alemaniar urpekoek, eta urpeko guztiek garai hortan, periskopioa erabiltzen zutela helburuak identifikatzeko. Ze mitikoa, ze irudi mitikoa, bidez. Horateatzen begi bat. Eta torpedo batek helburua jotzeko, ontziak mugitzen ziren abiadura eta norabidea oso zehatze kalkulatu behar zuten. Akats margena oso txikia zen, eta aditu batzuen esanetan, dazel kamuflajeak ontzien norabidearen pertzepzioa 55 gradutan aldatzeko gaitasuna omen zeukan. Hau da, pentsatzen zenuen alde batera zijoa da, baina bestera zijoan. Orduan, urpekoek, itxasontzi horiek berehala ikusten zituzten, ez? Baina ezin zuten asmatu, zer eginte zuten untzi horiek. Ze martza zebilen, bai? Bai. Eta programak helburu militarra lortu arren, ez zuen militar batek sortu. Horregatik ateratzen ondo agian. Bai, segurena. Artista batek lortu zuen, egia da garai hortan erreserbista zela, ez? Baina garai hortan gizonezko guztia zen erreserbistak, bai. Norman Wilkinson izena zuen, artista eta ilustratzaileak, eta berari bururatu zitzaion ideia, beste artista baten laguntzari izan zuen, Edward Washforthena, bortizismoaren fundatzaileetako bat izan zen bera, bortizismo izan zen kubismotik sortutako beste korronte bat, eta begiratzen badimo zuez forma edara erabiltzen zituzten, itxasontzietan ikusten da forma horien eragina, eta aina Wilkinsoni, berez idilea sortzaileari, ez zitzaion asko gustatzen estilo hori, oso klasiko realista zen, baina, hori, helburua betetzeko, bortizismoa jo zuen berak, bai. Itxasontziak apaintzea ezen helburua. Bai. Eta artistek pentsatu eta artistek gauzatutako proiektua izan zen, eta zehazki emakumezko artistak, Wilkinsonek Londresko Royal Academy of Arts emakumez osatutako lantaldea bildu zuen, proiektua gauzatzeko. Bai. Kuriosua. Bai. Baina, esan behar da, proiektu arrakastatsua izan arren, arte proiektu erraldoi horrek iraungitze data zeukala,
radarrak, Teknologia. bai, hori da. Eta gaina hegazkinen erabilera ere, ez? Eta airetik ere ez dago kamuflaje. Airetik ja, ez? Bai. Eta gize forma geometrikoa salbatuko zaituen. Baina, bueno. Ondo. Bueno, beraz, urrengoan Europar Batasunako von der Leyen andereak, bere gauza fatxoak esaten ikusten ditugunean, nola Europarro gerrarako prestatu behar dugu, eta pues agian ez da komeni. Ez da oso beran klasiko bat gogoraztea, ez? Saio hau amaitzeko. Ursula zuretzat. Manolo Cabezabolo. Militares, subnormales, parásitos sociales. Militares, subnormales, parásitos sociales. Gentes amargadas de esta sociedad, cuyo único hobby es destrozar al pobre soldado. Militares, subnormales, parásitos sociales. Militares, subnormales, parásitos sociales. Guardias y más guardias, arresto tras arresto, meses sin permiso. ¿Pero qué es esto? Guardias y más guardias, arresto tras arresto, meses sin permiso. ¿Pero qué es esto? Militares, subnormales, parásitos sociales. Militares, subnormales, parásitos sociales. Militares, subnormales, parásitos. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.